Eguneroko bizitza ikatza bezalako labe xomorruak isurtzen hasi zenean. Etengabe Otiz redin badiako kaian eseritzen haide plano eroriei kantatzeko blues band. Ta sagarraren loreek su hartu zuten eta niri odolasi zitzaidan sudurretatik baldosa xuriko komuna publikotan pornografia irakurtzen ari nintzenian txosten bat eman zuten argitara plusbaliaren alde azaldu zera bat eta errestaurantetik bi homosexual bota zituzten arrazoi komertziala zirela merio Bakadadearen milakako pila imprimatu ziren neguaren atetan geundelako eta enea sabapatek postale bat izkribatu zidan stop ene urte betetzia zelako stop Io ba eta bide batez bere seguru etxila kontseilatu nahi zidalako inoiz ez da jakiten noiz eta ene maitaleak telefonoa jozidan pobreza poreko maitasunez gauaren edian ikatza bezalako labe xomorrua isurtzen hasi zenean. Etengabe Geroen ari gelditu zen ibaia zerutik aterga behausitako esperma Alkandora arrosak, loredunak, txuriak, gorri beltzak, multikoloreak
bertan eramanez. Eta aste berian ni puta bat naiz oiustatu zuen ezkontza despedidan xampan. Olibeti batetan bere lehen gutun erromantikoa osatu zuen sekretaria lotsatiak. Eskalek bazpare trapuzko etxiak jaso zituzten zupipian mitxeletak babesteko. Ekagorriek supermerkatuari eraso zioten altxabezua nundain txaur kaja fuertia. Negua heldu zen azkenez eta antzerrek ube bat egin zuten zeruan. Dispensariotan antitriste zipildorak banatu zituzten ugari. Egiptoko zazpizurritaren edizio ugaldu eta korrekitua usmatu. Zorionak gramoka saltzeari ekin zioten tronoa ingeru eta kerubinek. Brituteka dinalek igotze desnaturala eman zuten Erromako boltsan. Mila liburu erregalatu zituzten bankuekora eta bereziki laborale mafian. Minan alperrik zen berandu dabiltzata ez dute zer elortuko nezkeo. Palazioak lurrera doaz gartzeletak kormak pitzatu egin dira. Eta gu libro gabiltzak kaletan tirantezko galtza laranjaz jantzirik. Libro